Dirua. Lehen txanpona. Lehen txanpona duela asko sortu zen. Libian, Turkian sortu zituzten ezagutzen diren lehen txanpon ofizialak, zigildunak, Kristaurreko 600. urtean. Diruaren erabilera aintzinarroan. Metalak lehenagotik ziren erabiliak trukerako, urrea eta zilarra batezte. Paperezko dirua. Ondoren paperezko dirua asmatu zuten. Banketxeko bilera. Palmus izeneko bankari aleman batek 1656. urtean. Plastikozko dirua. Gaur egun ezagutzen dugun plastikozko dirua kreditu txartela da. Amerikako Estatu Batuetan asmatu zuten 1928an. American Expressek eta Bank of American Visa 1996an Mastercard International sortu zuen. Europako txanpona. Europako txanpon nagusia eura da, baina badira beste hainbat txanpon. Adibidez, Albanian leka erabiltzen da, Kroazian kuna eta Islandian islandiar koroa. Bukatu da.